Listor asiarra gorputz beltzeko espezie bat da. Jatorria Asiako hego-ekialdean duena, eta espezie inbaditzailetzat jotzen da Europako hainbat tokitan. 2010 urtean ikusi ziren lehenengo Hego Euskal Herrian, eta ordutik arazo bilakatu dira. Hemengo erleen erlauntzak suntsitzen dituzte janaria lortzeko. Bertako erleak ia ez du defentsarik Asiako erraldoiaren aurrean. Erreginak 3,5 zentimetro inguru neur dezake, eta urtebete inguru bizi ohi da. Erlea arrunta baino ia 3 aldiz handiagoa da. Otsaila, martxoa, apirila eta maiatza bitartean erregina esnatu eta abia primarioa egiten du. Garai hau da aproposena tranpa jartzeko. Ekainean erregina eta langile gazteak bigarren mailako abiaren kokaleku bila aritzen dira. Uztaila eta abuztuan erreginak arrautzak erruten ditu, eta erlauntza hasi egiten da. Iraila eta urrian abia handiagoa da, eta emeberriak sortzen dira. Azaroa, abendua eta urtarrilean hibernatu egiten dute. Nola egin tranpak? 1. Plastikozko botila bat hartu eta goiko zatia ebaki. 2. Tapoia kenduta ebakitako zatiari buelta eman eta enbudu gisa ipini. 3. Edabea bota. Lata bat garagardo beltz, txikito bat ardo zuri eta koilarakada bat ahabizuku. 4. Tranpa erreka ondoetan kamelietatik gertu edo iazko abia batetik hurbil jarri. 10 egunetara harrapatutako listorak zenbatu eta tranpa berriak ipini.